Euskal Herria edo Nafarroan, konkretuki, izango da, nik uste dut, munduko herri bakarrak antolatzen du edo omentzen duen bere inbasoria. No? Daukagu hor, Ibainetan bertan, Roldan harri bat, Príncipe de Vianak edo diputazioak orain dela berroita mar urte jarri zuela, hor Ibainetan, eta daukagu beste ejemplo bat hemen, atzo izan zen San Ignacio Loyola eguna, eta daukagu monumentua. Eta orduan, bueno, nahi dago berreskuratu egiazko historia, jakiteko zer pasatu zen, norzugaren, eta norzu izan behar dugu. Badago kuriositate bat, orain web orrialdean, bueno, Nafarroko web orrialde ofizialean, agertzen da horrelako gatazka como una escaramuza entre tribus baskones apoyados por los musulmanes. Eso ya es el colmo de cachondeo. Aucha.info